guretzako ohore bat da, horren beste jende euskaraz eta atletiken inguruan berba egiten ikustea, eta orduan guretzako horrelako ekimenak ezinbestekoak dira, gurean egitea, gure etxean, guztion etxean, Bizkaitza Erron eta Atletizaleon etxe honetan. Oso kombinazio ona da, azken finean 1000 pertsona baino gehiago onera etorri izanan, badauka esanguratsua da, ez? Nola jendeak atletik asko maite duen eta atletikei buruz euskeraz hitz egiteko momentu bat ateratzea garrantzitsua da. Nire lagunekin, nire taldekoekin, dakitenekin euskaraz beti egiteko. Urtero jarraitzen naiz. Euskaraz saiatzen hitz egiten taldekideekin. Badakigu atletiken euskaraz hitz egiten dela, baina igual taldean oso zaila da, ez da, ze dekogu jendea ez duela hitz egiten euskaraz edo igual hori kanpotik datorrena eta oso zaila dela, ez da. Bai, azken finean ekitaldi honetan ikusten da, nola jokalariok euskeraz hitz egiten dugun egunerokotasunean, badauzka taldekideak euskaltegian daudela apuntatuta, beraz, momentua polita da, hizkuntza asko maite dugu, nire kasuan nire ama hizkuntza eta hortan jarraituko dugu noski.